Eta gero eskolara, joan nintzen, 6 urtegaz eskolara. Eta lehenengo gunean, ezidan kapazizien meixu eta aite, nire aite, eskolan sartzeako. Zekau, nire reazin joa pentseixu, erderaik bapeiakinez, eskolara joan aitegaz, da meixuek atera urten, da aitek txapelak kendu ebanean meixuen aurrean, da erdera entzuten biak, aiteri fraketatik edu eta zian ezin kapaz nire eskolan sartzeako. Da, atzera joan, da horrengo goxean, hausoko lagunegaz, engainote katekesizia joango garela eta galletak eta emoten dozela porrokoak eta ala engainote joan nintzen eskolara. Da eskola goxerrin gauzela, esaten dozte hausoko nagusinak, esan ontzela altuen ganera, i Jose Mari, nos goxa galleta jaten ere isara, maizu neurrean, nik malezirik ez, da erdera jakin bez, orduan txarto pasoen duen eskolako denporia, oso txarto. Erdera jakin barik eta meixoek ezekin euskerarik eta jakin gure bez, nik uste dut.